Kaixo, ongietorriak Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen bideopodcast honetara, azalera bideopodcastera, eta ohikoan bezala, asteko albiste garrantzitsuak ekarriko ditugu honetara, eta, nola ez, Aiarako jaiak izango ditugu izpide, ze eurekin hasiko dira printzipioz, ospakizun gehienak, egizu, udaberritik aurrera, eskualdea herri jai eremu bilakatzen zaigula, eta San Prudentzio jaiak izango ditugu horregatik, horretarako izango dugu gurekin Maitane Perez. Eta bestetik, izango ditugu ere, gertakaria izain atseginak, salaketaren eskutik, Laudioko gazte bat, hitzelako Zabaiako espetxean, eta apur bat, agian egoera orokorrari buruz erreparatuko digu gehiago, baina horretarako, eskualdeko kide bat izango dugu gurekin. Eta gehiegi luzatu gabe, eta ditxo bat egingo dugu, eta hemen izango dugu Maitane gurekin. Eta aipatu bezala, gurekin daukagu Maitane, zer moduz Maitane? Egunon, ondo esan beharko. Ondo esan beharko, egingo dugu azalpen txiki bat, ziurrenik estresa dela medio, ez da bakarrik, ohiko bizitzaren zama, ez? Badaukazu ere pregoilariaren zama, eta gainera badaukazu ere idazle arduraz, badaukazu ere sinadura Bai, printzipioz hori sinadurak ditut aste honetan, pregoia bota behar dut ostiralean, eta urduritasuna dela medio, dozakit zen medio, aurpegi paralizia daukatu oraintxe, ikusten duzuenez apur bat kostatzen zaititze egitea, baina erritmo honean, no? Así que espero dut aurrera egitea. Ez zaude luzei hitz egiteko moduga, baina elkarrezatatxo bat eta pregoi bat, hori bai. Bai, labur bai. Vale. Bueno, Maitane, hasteko. Zelan zaude, igarri ezakegu apur bat urduri zaudela, ez? Pregoiari dagokionez. Bai, urduritasuna ja heltzen ari da. Urduri zaude, enteratzen zaren momentutik, baina, gero da, un poco stand-by, eta gero heltzen da. Orain ikusi eta heltzen ari dela, pregoia maitu dudala, etxean praktikatu dudala, eta holan, urduritasuna heltzen doa. Eta aurreratu dezakezu apur bat zer esango duzun pregoian, edo misterio mantendu nahi duzu? Azkenean, egingo dut niretzako Aiarako jaiak zer diren. Aiarako jaiak, ni beti deitu ditut Arratsalditzako jaiak. Así que, kontatzea apurtxo bat niretzako zer izan diren gaztetan, eta orain ama moduan, nola bizi ditugun ere. Eta hortik ez dut gehiago kontatuko. Eta aipatu duzu, gaztetan eta gero ere ama bezala, baina zu berez, aiararra zara ez jaiotzaz, baizik eta adopzioz, ez? Bai, ni amurriokoa naiz, izatez amurriokoa naiz, eta aiarara retezera joan nintzen bizitzera 15 urtekin, baina, azkenean, aiarako jaietan eta inguruan beti mugitu izan naiz, así que, amurrioarra, eta orain, bai, aiaratarra. Eta ez nuke aldatuko, Eta aipatu duzu, baina gehiagotan hori, ez? Hasieran zuretzat apur bat shock izan zela, ez? Apur bat baino gehiago. Zu pentsatu 15 urteko gazte bat, hasten zarela ateratzen ez dakiz ere, eta batean aita eta ama. Bagoaz erretezera bizitzera, baserri batera, ez dago ezer, niretzako hor behiak eta ez zegoen zer gehiago. Eta, klaro, gainera, gurasoak eraman behar zituzten murruera egunero kotxez ez dakiz zer, lehenengo sok, baina orain, ez nuke aldatuko. Zer da gehien gustatzen zaizuna aiara bizitzaren? Nik uste dut lasaitasuna eta giroa ere. Azkenean, adibidez pandemia garaian, ni uste dut, benetan oso ondo pasatu genuela beste batzuekin konparatuta, ez da? Lasaitasun hori naturarekin bizitzea, nire seme alabak, bizi dira hor animaliekin, behiekin, betidanik nik izan dudan moduan, baina hor bertan bizi dira. Eta ni uste dut hori oso garrantzitsua dela. Eta, aipatu dugu pregoiarena, pregoia irakurtzeko hautatua izan zen, ez dakit nola hartu duzun ere jendeak aipatu izana. Ez nuen ezer espero, benetan. Ez nuen nire bizitza osoan pregoi bat botatzeko nire burua ikusten. Eta deitu nindutenean esan ez hori, aukera bat nire izena bota zutela, geratu nintzen, benetan. Azkenean ilusioat nire egiten dizu. Ez duzu uste ere erreferente zarela inorrentzako. Nire gelako umentzako bai, andereño da, baina bestetan ez, orduan ilusio handi sartu nuen. Eta hor, gehien bat, hautatu zaituztenek goraipatu dute, literatura esparruan egiten duzun lana, eta literatura esparrua horretan aiarak badauka bere tokia, ez da? Bai, nire azkenengo umeentzako eleberria Maroñon gertatzen da,
eta gainera aita izan zen. Ni uste dut nire alaba orain irakurlepetoa dela, hasi dela 7 urtekin irakurtzen, beti ari zen irakurtzen unikornia eta olako liburuekin, fantasia munduak, eta ni esaten nuen, bai, oso ondo, baina hemen ere badaukagu zeo zer, ezta? Azkenean gure umeek ere mundu horiek bizi aldituztela, baina hemen gurearekin. Mhm. Eta ni uste dut garrantzitsua dela guk daukaguna ere azaleratzea. Eta, hemengo digu lan begirada eskartxo bat, zure bibliografiari, lehenik eta bain daukagu. Bueno, dolua eramateko laguntzen idatzi zenuen ipuina, ez? Aizen eta oroitzapenen indarra. Eta hor, bueno, uste dut, harrera ona ere izan duela liburuak, ez? Bai, egia esan oso ona, batez ere eskola inguruetan eta bar, azkenean dolua eriotza gurekin batera bizi da, baina normalean tapatuta daukagu, ez dugula begiratzen ez dagoela, baina bada. Eta material gutxi dago lan hori, osea, gai hori jorratzeko eta are gutxiago euskaraz. Orduan ni uste dut oso lagungarri izan dela. Gero, aipatu duzu literatura, aur literaturen esparruan ere, aialur, fantasia, historia hori, maroñon girotuta, ere, uste dut, bigarren atal bat eskatzen Bai. dizula, ez, argitaletxeak? Bai, azkenean ondo joan da eta umei asko gustatzen zaie, eskoletan ere asko mugitzen ari da idazleak eskolan programa horiekin, azkenean gero basoaz umeekin hitz egitera eta bar, eta, bueno, badaramate denbora bigarren atala eskatzen. Turnoa, poliki-poliki. Eta gero daukagu ere, bueno, bi heldu literatura obra, ez? Alde batetik harreman toxikoak eta maitasuna autoestimoa lantzen duen liburu Bai, bat, ez? amar arderik repetir. Mhm. Zelan, claro, gauza bat da, aurren liburuak aurkeztea, eta beste gauza bat da helduen liburuak aurkeztea. Nolakoa izan da gauza bat eta bestea? Jo, ba oso, bai, esan dut moduan oso desberdina. Eta gero ere mugitzeko modua ere oso desberdin. Hori, ni irakaslea naiz, ama naiz, eta azkenean umeen munduan, osea, oso ondo mugitzen naiz, gozatzen dut. Gero, helduen aurrean hitz egitea ja, beste gauza bat da niretzako. Baina ni uste dut, jorratzen ditudan liburuak, bueno, nire liburuak, dituzten gaiak oso garrantzitsuak direla, gizarterako azkenean 10 ardir repetir kasu honetan, oso ironikoa da, oso lan, baina gaia garrantzitsua da, ezta? Gaur egun saltzen digute maitasuna gauza bat dela eta ez litzateke holan izan behar. Orduan, gero gustora egoten naiz hoiek azaltzen, ze lantzen ditugu beste modu batez. Ez bakarrik entretenitzeko, baita ere, azkenean hori dela bere helburua, ezta? Baina hortik aurrera, hortik haratago joateko ere. Eta azken liburua dela, bueno, apur bat thriller, baina badauka ere fantasia edo kutsu bat, eta hor mitologia ere sartu duzu, ez? Bai, cuando el bosque recuerde, ez dakit oraindik non finkatu hori. Da misterioa dauka, fantasia dauka, realismo magiko azkenean omako basoan gertatzen da, hemengoan, gure munduan, eta bi munduak, euskal mitologiaren mundua eta gurea batera bizi direla, eta hor euskal mitologiako pertsonaia agertzen dira, osea, berridatziak, osea, beste interpretazio batzuekin, baina tal cual basa jaun, Mari eta hoiek ezagutuko dituzue beste modu batean. Eta, aste honetan ere, San Jordin, egongo zara sinadura egiten, ez dakit horlako esperientzia gehiago izan dituzun, hau da lehenengoa. San Jordin lehenengo aldia izango da, bueno, a ber, medikoak zer esaten didan nire aurpegiari buruz, baina bai, lehenengo aldia San Jordin, osea, sekulako ilusioa daukat, ez bakarrik han egoteagatik, bat baizik eta esperientzia bizitzeagatik. Osea, hola, orain aurpegia paralisiarekin esaten nuen, jo, bagian ez da momentua hor egoteko egun oso bat, baina bueno, gutxienez aldu dana disfrutatzea, bai. Gero sinadurak egin ditut beste liburu asoketan, eta oso ondo, egia da placer bat dela jendearekin egotea, zure liburuei buruz hitz egitea, norbaitek irakurri dituenean zuregana etorri eta sinatzea eskatzea, baina San Jordikoa lehenengo aldia eta ilusio handiarekin. Eta San Jordi eta gero, itzuli behar zara aiarara, Pregoia botatzera. pregoia botatzera, ze plan aiarako jaiak bizitzeko? Pues beti, azkenengo urtetakoa bezalakoa, ez familiarekin joan, gero beste pare bat egun batean lagunekin, eta batez ere lasaitasuna. Aurten behar dudana da lasaitasuna. Osea, disfrutatu, oregon, umeak danborradan ikusi, lagundu aldu dan guztietan, disfrutatu, baina lasaitasunez. Eta horretarako oso ondo dator gero San Prudentzio aste osoa libre daukagula. Oso ondo, orduan, hau izango da apur bat maratoi bat, ez? Bai, tal cual. Osea, aurrera, baina hori, nahi dudana da disfrutatu, baina lasaitasunez. Nahi eta behar. Eta aipatu dugun ekoizpen literario hori guztia urte gutxitan egin duzu, ez dakit jadanik
beste istorio batzuk lantzen ari zaren, edo tarte bat hartu nahi duzun egindakoa apur bat arna sartu dezan, ez dakit zen planteamendu daukazun. Ba, bi planteamendu horretan nago, idatzita badaukat, badaukat istorio bat nahiko aurreratua, mugitzen ari dela, ikustiko dugula nora helduko den, Aialurren bigarren ala ere badago iaia amaitzear, baina bai argi daukadana, eta hitz egin dudala nire agente literarioarekin, da nahi dudala aurten lasaitu eta disfrutatu daukadanaz. Adibidez, Aialurrekin daukat sentsazioa ez dudala oraindik disfrutatu, asko gustatzen zait, gelan landu dut umeekin irakurri, orain azoketan ere mugitzen ari da, baina ez dut ez dut ikusi. Azkenean, abenduaren 15ean atera zen, Cuando el bosque recuerde, urtarriaren amaieran heldu zen nire eskuetara, eta azkenean da, ez dut, ez dut disfrutatzeko astirik izan. Así que aurten lasaitasunez, daukadana gozatu, eta bueno, beste hor lasaitasunez presari gabe, garrantzitsua dela ere, azkenean hasten zara eta korrikan egiten duzu dana, eta esaten duzu ez. Disfrutatuko dut daukadana, eta beste alduko da. Oso ondo, orain azken txampa, eta gero disfrutatzea espero dugu. Hori da, bai, hori espero dutik ere. Mil esker Maitane, eta laster arte espero dugu. Bai, eskerrik asko. Eta Arestian esan bezala, orain Julen Arestirekin mintzatuko gara, bera eskualdekoa da, eta salaketako kidea ere bada. Eta, bueno, hartuko dugu tamales aitzakitzat, Laudioko gazte baten eriotza, Zabaiako espetzean, EAEko, bueno, eta Ego Euskal Herriko kartzelei so jartzeko, eta, bueno, apur bat euren igoerari buruz mintzateko. Kaixo, Julen, ze moduz? Kaixo, egunon. Ondo? Bai, bai. Bueno, esan bezala, salaketak hartu du apur bat ardura, ez? Laudioko gazte honen eriotza salatzeko esparru publikoan, egin dituzue komunikatuak, egin dituzue ere mobilizazioaren bat. Orduan, zer da zehazki nabarmendu nahi izan duzuena eriotza horren inguruan? Bueno, normalean Hego Euskal Herrian gertatzen diren eriotzeekin, kartzeletan, salaketak gutxi gora bera, saiatzen da enteratzen zenolako gertaera izan den, zenolako baldintzetan, eta dana horretaz, eta zertarako. Sozializatzeko bai berria, ez? Eriotz bat gertatu dela kartzeletan, eta beste aldetik saiatzen familiari ere behar baditu baliabide berezi batzuk, edozein gai judiziala aurrera eramateko edo, personatzeko haiekin nahi badute, ez? Bai aholku ematen diegu ea posiblea den egitea edo ez egitea rekurtsoren bat edo. Eta, bueno, gutxi gora bera, familia eta presoen babesa lortu ahal izateko, ez? Eta gero sozializatzeko ere, ze presoak, eta kasu honetan bebai, guztiekin bezala, badaude zaintzapean eta hori instituzio publikoen zaintzapeetan, ez? Eta ordun ez da gauza pribatu bat. Pentsatzen dugu, hori gizarteak ezagutu behar duela, ze kartzeletako harresi barruan hor gertatzen dena han gelditzen da, eta badirudi ez dagoela ez arazorik ez ezer, ez? Orduan gure lana, bada alde batetik salatzea gertatzen dena, bai eriotza edo zein beste gertaera berezirik, ez? Eta hori. Eta ez dakit, oraindik goiz da, ez dira pasa aste asko, ez dakit, aparteko informazioaren bat daukazuen gertakariari buruz, edo momentuz, ez zaizuen informazioa heldu? Bueno, ez gauza handirik,
kartzelako berririk normalean ez dugu, ez? Egin behar dugu inguruetako bideetatik lortzeko zerbait, ez? Ze alde batetik salaketa Hego Euskal Herriko mailan pixka bat demonizatuta dago, ez? Eta ez digute informazio handirik ematen, ez? Baina, bueno, bai hango kideekin, presoak dauden kideekin, edo familiarekin, edo lagunekin, edo lortzen dugu informazio pixka bat, ez? Eta hori salatu behar dugu ere, dagoen isiltasuna eta hori parentesis artean zerbait gertatzen dela hor kartzeletan, ez? Eta hori da, gauza handirik Momentuz ez dakizue. ez dakigu. Dena den, gertatutakoa zuek komunikatutan eta lotu duzue espetxean bizi den egoera orokor bati, ezta? Bai. Eh, Ze espetxean gaur egun lehen beste arazoak zeuden, baina gaur egun ia 70% badago hor osasun mental eza, ez? Eta droga menpekotasunen ondorioz, ez? Eta elkartzen direnean biak, ez, pertsona batean, oso gogorra da, ez? Hori deitzen da patologia duala, ez? Eta kartzelan dauden pertsona asko, badaude horrekin, ez? Eta pertsona horiek ez dira gehiengoak, ez da kartzelan egon behar. Egon behar da, instituzio psikiatriko, mediko edo halako instituzioetan Bueno, baiten bermatuko dutena, hori, drogak ez dituzela izango eskura eta bar, ez? Hori da, bai. Eta kartzela ez dago libre, ez? Drogen libre ez dago, ez? Kartzeletatik bai droga legalak eta ilegalak, ez? Badaude, botikak, kartzelan botika pilo bat erabiltzen da. Horrela, alde batetik apaltasuna lortzen dute, ere, eta arazorik edo errebeldia pizka bat egotea edo, lortzen dute kendu, apaldu edo bai. Orduan, oso badaude modulu ezberdinak ere, kasu honetan zegoen 3. moduluan, ez? Hemengo Laudiokoa, eta 3. modula, oker ez banabila, modulo gatazkatsua, nolabait esaten. Bai. Gero badaude ere modulos de respeto eta lako ezberdintasun batzuekin, ez? Eta hori, orduan kartzelako hori bergizarteratzearena eta hori bada mirakulu bat, ez? Normalean han sartzen dena, bai sartzen da txarto, eta ondo sartzen bada, gaiztotzen da, ez? Eta egoera txarra da, bai. Eta berez zu duela zenbat sartu zinen salaketan eo? Noiz, Bai, noiz hasi zinen apur bat elkartean, bueno, lanean edo? ni orain dela urte batzuk, ez dakit 15 edo, pizka bat gehiago, hasi nintzen, bueno, lan egiten nuen bitartean, hasi nintzen ikastean zuzenbidea, atera nuen, ez? Eta gero, sartu nintzen salaketarekin.
banuen hurbiltasuna kartzeletako arazoekin, Mhm. ez? Bai nigaitik, ni ere egon nintzela, eta bai anaia eta inguruko jendea, herriko jendea, eta bueno, arazo hori beti hurbil tokatu zait. Mhm. Eta, bueno, emozionalki ere, gustokoa dut horrelako laguntza eskaintzea. Mhm. Eta, bai, horregaitik. Mhm. Eta, bueno, ez dakite zenbat heriotz egon diren Euskal Herriko kartzeletan azken urteetan, edo azken urtean gutxienez, eta ez dakit zelan Bai. ikusten duzuen salaketan egoera hori. Bueno, hori transferentzia heldu, eh, bai, transferentziekin, egon dira teoriaz honekin 11, ez? Eta 11, Hamaika bai, hildako EAN edo Hego Euskal Herri osoan. eh, ez nago ziur. Mhm. Izan daiteke eaen, Mhm. eh? Segurazki eaen. Eta hori parentesis artean eduki behar da. Ze hainbat isiltasuna dagoenez, askotan ez gara enteratzen, ez? Mhm. Ez bada beste baten gandik zerbait etorrita, ez? Ekarrita guregana, ez? Ordun teoria 11, eh? Mhm. Azken urte honetan, azken lau urte hauetan, transferentziekin, hainbat esaten zuten eredu berri bat, kartzeletako eredu berri bat jarriko zela eta 3R, bueno, erderaz esaten zen 3R, resolución, recuperación, rehabilitación, eta halako zerbait, ez? Baina badirudi ez dela hori gertatzen. Azken aurrekoan edo bi aldiz aurreko, Mhm. heriotzarekin, hemen ez zegoen ezta ere suizidioren aurkako protokoloren bat, ez zegoen, ez? Eta la prisa corriendo egin zen protokolo bat, eta Kataloniakoa kopiatzen. Protokoloa hitza handiak, ez? Errepikatzen dira pauso asko, hainbat estamentuetan, ez? Eta, bueno, ez da gauza handirik lortzen badirudi, ez? Ze gertatu diren heriotzak ez zeuden protokolo barrutan, ez? Mhm. Eta ordun, gero beste protokoloren bat edo beharko zen, eta bada heriotza gertatzen danean gartzelan, nolako prozedura eraman behar da aurrera, bai familiarekin, bai instituzioekin, bai epaitegiekin, bai gizartearekin, eta, bueno, horretaz ari gara lantzen gu ere aurkezteko protokolo bat, ez? Kasu horietan, heriotza gertatzen danean, Mhm. zerbait, ez? Orduan, orain lan egiten ari gara horretaz. Badago protokolo orokor bat de instituciones penitenciarias, ez? Baina oso isilpean ere eramaten da, familiekin takto gutxi, ez? Eta bueno, hori familiak behar du babestea sentitzea, ez? Bai instituzio aldetik eta bai gizarte aldetik, ez? Horregaitik esaten dugu ez dela gai pribatu bat, Mhm. heriotza bat kartzeleta, ez? Eta, bueno, ja egin duzue elkarretaratze bat, egin duzue salaketa publikoa, ez dakit urrengo urratzen bat aurreikusi duzuen, gutxienez Laudioko kasuari dagokionez, edo...
informazio gehiagorik jaso arte, Bueno, ezin duzu ba, egin zioten autopsia, ez dago aukerarik berriro egiteko, edo berre egiteko de parte, ez? Eta, bueno, momentuz, ba, edukitzeagatik, edukitzeko, ez, em, eduki arte autopsiaren Emaitzak, edo? emaitzak, bueno, pues ez dago zer egiterik, bai. Ederto, Julen, ba, mil esker gurekin egoteagatik, gai korapilatzu honen berri emateko, ziurrenik gehiagotan, ez bada azaleran, ba, bueno, webgunean zerbait idazteko, deituko dizugu, apur bat salaketaren iritzia edo informazioa jasotzeko, Bai. eta bat amales uste dut laster arte izango dela. Bueno, espero dugu irauntea, ez? Eta, bueno, ba, gai korapilatsu honekin amaitzen dugu gaurko saioa, hala ere gogoratu, baditugula beste esparru argitsuagoak ere, besteak beste, ba, aiarako jaiak, eta asteburuan egingo diren beste hainbat kontu, besteak beste, ba, Urduñan egingo den agroekologia azoka, eta urrengo asterako utziko dugu saio honen urrengo edizioa, eta urren arte, ba, zaindu, eta asteburuan alba duzue, gozatu, eta ondo pasa. Aio.